Beno bana, pixkat, aipatu duguna ez, balorazio egin behar Union honetaz, Europako txapelketa honetaz, eta ezin gustoregia amaitu ez. Ba ez, tamalez ez da emaitza ona atera, eta pena baten dit, ez. Azkenen lan asko da batzetik eta ez da atera, ez. Baina, bueno, lanen jarraitu beharra dau, gero hotzen pixkat ikusi nuna akatsak nun indituten eta zertan dauketen hobitzea, uste dut zerbait badaukeula lantzea eta bueno, jarraitu ez, ezin dut desanimau, badakit hau kaminu honen hasiera dela, kaminu luzea da eta bueno, jarraitu beharra dago ez. Maite txarreko lehiaketa baten ostean beharrezkoa izaten da hurrengo helburutara begiratzen hastea eta helburu berriak ez, finkatzea. Bai, dudai gabe ez, txipe aldatu beharra dauket, munduko kopa ibeida hasi beharra dauket lanen, lehenengo munduko kopa urria bukaeran izango die, eta bueno, hasi pixkanaka ja hoi prestatzen.